Seme-alabak zuk ez dituzu bultzatu horretara. Semea... Semia ipiniari ere bai zen, ikusten joan dukela doaixet bezala, albide dukela. Horrek motu usteak letxin, horrek motu usteak kriston penie. Nik ejemplo baten ikusten mok, seme batek albide dukela, esatu maiztu, hauk ikusten du. Maiztuek esaten du, jo, honek da inteligendiela, ostra da. Honek eta aldau edo, esan diosun eta alda honek. Baina bada un huevon, lespa honek ikesi zen bitezu. Benin semia espixat hori parazala. Guk albidea di deporterako, kristun albidea di, ez da usetzik izaten, nik ino esate dut, ja joinduna zenetik esate dut, ba hori joan, laga isok, laga parkin tranquil, da ni biziko nuk tranquil, da ego eta nok eta tranquil. Hori betxo nahi. Klar, nik badakit hemen plaza urten dagoen numero egiteko zerren bidan hemen. Zu inteligenti bazara. Ez dut meixuek haute hau. Da izatu ez emei, ikesi biok edana posako botatzea. Jo, beti hasi gaztak izar. Ikesikot. Ikesi bai, nos. Nos ikesi, azkenak magostu nien. Da 5 raspao eta. Ez, hemen bartini da. Da horrek mote uste, que pena. Alabi gustura, baina alabi pasatzen da, erakustaldi baten, eskatzen dutzeko, trontzan, txingaruten, junkurie, harri garutzen, lehenko nomeka izan gaitu glizartzen, eta jenti jota gustura, txaloka, eta jota junkako hasen da, bata galdetu, besti galdetu, ez da gizar, da holan, da gustura etorri zuan. Klar, harri garutzen igual lehenko, gero trontzan ikoan, gero junkuriak, gero txingaruten, eta ezin dut dedikeu gauza batera, ze batera baso ez izotzu deitzen. Editutzu, txingetan inbiozute, hau inbiozute, besti inbiozute. Da negazte mazara, zaitu zara kontuz, lesionatzen zarien, edo ez dakizar. Eta lan. Baina dozen modutan, zelaitarren dinastiak jarraitu ingo du. Gero oloibi, paso, baina azpeiti dut, bengoan, zera eliminatu izan, Igoritz. Horrek bintxan maitzen dokarreri, magosten gatza gosak, oso fine. Hori eskolan dabil.